Gaua zen. Ilargi zuriak eta borobilak bazter guztiak argitzen zituen, baita Marisaren basarria ere. Paisai edara ikusten zen handik, zuhaitz zahar bat, basarriaren azpialdeko larrea, larre ondoko basoa eta han urrutira mendi lerro dotorea. Gaua zen eta gau horretan, basarriko animaliak lo zeuden, behiak ikuluan elkarren ondoan. Ardiak hausnarrean bertan goxo, oiloak kotan, oilategiko makiletan igota. Zaldiak lauankatan zutik baso inguruan, txarriak lasto gainean etzanda bero-bero. Eta Marisa bere oean, zurrungaka. Baina animalia bat, adi zegoen baserriaren azpialdeko larre ondoko basoan, begiak zabal-zabalik kliska bat bera ere egin gabe. Liur azeria. Liurrek ondo ezagutzen zituen Marisaren oilo ederrak, orduak ematen baitzituen aiei begira. Eta gau hartan, basotik ateratzea erabaki zuen. Zeharkatu zuen larrea, begiratu zion baserri ondoko kupelaren gainean zegoen oiloari, luzatu zituen atzaparrak eta zaztarrapatu zuen. Heldu zion ondo oiloari, itzuli zen basora ziztu bizian, eta bere azeri zuloan ezkutatu zen. Hurrengo goizean, gozaldu ostean, basarriko lanak egin zituen Marisak egunero bezala. Zaldiei belarra eman, ardiak larrera atera, behiak jetzi, txarrien korta txukundu, baratza jorratu, baina oiloei hartoa ematera joan zenean, lurrean lau luma aurkitu zituen. Ara, oilo lumak, ea denak dauden, ea, 1, 2, 3, 4, ai, ene, oilo bat desagertu da. Ez, desagertu ez. Lapurtu egin didate. Joan zen lastategira, hartu zuen lasto fardel bat eta basarri ingurura ekarri zuen. Gero beste fardel bat ekarri zuen eta gero beste bat, basarri guztia inguratu zuen arte. Azeri madarikatu hori ez da berriro ona sartuko, ez horixe? Baina Liur oso azeri trebea zen, eta gaua iritsi zenean berriz ere atera zen basotik, zeharkatu zuen basarri azpiko larrea, gainditu zuen lasto esiaz salto batez, eta bi oilo aurkitu zituen elkarren ondoan lo. Luzatu zituen atzaparrak eta zazt! Hartu bi oiloak, itzuli basora eta bere gordelekuan sartu zituen. Hurrengo goizean, esnatu zenean, beste lanak egin aurretik oiloak ikustera joan zen Marisa. Oilategira sartu eta lumadunak zenbatzen hasi zen. Ea, 1, 2, 3. Baina, zer da hau, 2 besterik ez? Haserre bizian, egurtegira joan eta egurrezko esi bat egiten hasi zen. Moztu zituen enborrak zirrizarra, zoroztu zien punta, eta lurrean sartzen aritu zen damba, basarri guztia inguratu zuen arte. Azeri madarikatu horrek, ez du berriro lortuko, zer uste du horrek? Hurrengo goizean, eguzkia atera zenean, salto batez ohetik altxa eta oiloak ikustera joan zen berehala Marisa. Atea zabaldu eta... Ea ba! Hemen dago bat. Bigarrena, eta bigarrena? Beste oilo bat eraman dit, azeri madarikatu horrek. Ara, harrapatzen badut, txiki egingo dut. Esia ondo aztertu eta Liurrek egindako zuloa ikusi zuen Marisak. Orduan, berriro ekin zion lanari. Inguruan aurkitu zituen harririk handienak hartu eta sendo jarri zuen esia. Gero, zulo txikiak buztilez estali zituen. Gaua iritsi zenean,
Atera zen azeria berriro ere basotik eta larrea zeharkatu ondoren, esi inguruan zelatan jarri zen, kuskuseatzen. Liur azeri azkarra eta trebea izateaz gain, nahiko burugogorra ere bazen, eta gau osoa eman zuen basarri inguruan bueltaka, baina behin eta berriz saiatu arren, ez zuen aurkitu oilategian sartzeko zirrikiturik. Eta bosgarren oiloa eraman gabe itzuli behar izan zuen bere gordelekura. Hurrengo goizean, oilategira joan zenean eta bere oiloa antxe lasai aztarrika ikusi zuenean, sekulako poza hartu zuen Marisak. Azkenean lortu dut. Eta azeri gaizto horrek ez du lortu sartzerik, bazen ordua. Baina oilategitik atera zenean, zer edo zer arraroa nabaritu zuen Marisak. Hau da, esi sendoa bai hor dago. Azeri gaizto hori ez da berriro sartu, baina non dago orain nire paisai ederra? Non etxe aurreko zuaitz zaharra? Non dago baserri azpiko larrea? Eta non daude basoa eta mendilerroak? Hau pena. Neuk egindako esi sendoa besterik ez dut ikusten. Hau da, hau. Marisa Liurrekin oso haserre zegoen, baina aldi berean oso triste inguruko larreak, basoak, zuaitzak eta mendilerroak ezin ikusita. Horrela ez dago jarraitzerik. Badakit zer egin, Liurrekin hitz egin behar dut. Esia zeharkatu eta aztarnei jarraituz Liurren gordelekuraino iritsi zen. Atera zaitez zulo zikin horretatik. Liur beldurtuta atera zen gordelekutik. Zede montre zabiltza nire oiloak jaten, zuk ez daukazu lotxarik ez da? Baina nik zure oiloak jan, nik ez ditut oiloak jaten, nik zure oiloak asko maite ditut. Baina hemen bakarrik nago eta zuek baserrian lagun asko zarete eta... Nola? Zer diozu? Lagunak nahi dituzula hori besterik ez, jolasteko lagunak? Une horretan, Liurren azeri zulotik 4 oiloak atera ziren poz-pozik. Marisak oiloak sano zeudela ikusita, azeriari begiratu eta esan zion. Horrela bada, etor zaitez gurekin baserrira. Hurbildu zen Marisa azeriaren gana, eta 4 kolpetxo eman zizkion buruan maitekiro. Eta denak abiatu ziren baserrira elkarrekin, alai eta kontentu. Liur, Marisa eta 4 oiloak. Arrez geroztik, azeri azkar, trebe eta burugogorra egunero hurbiltzen da Marisaren baserrira, gainerako animaliekin jolastera. Marisak esia bota egin zuen, eta egurra eta lastoa larre erdian pilatuta, meta handi bat egin zuen. Uda iritsi zenean, izugarrizko sua piztu eta animalia guztiak aninguruan ibili ziren korrika eta saltoka. Eta alabazan ezpazan, sardadila kalabazan eta atera dadila Marisaren baratzan.